Ikusentzuleak, kaixo eta ongi etorri beste egun batez, alderdi politikoek gure lurralderako dituzten proposamenak ezagutu asmoz antolatu dugun elkarrizketa saiora. Denis Itxaso da gure gaurko gonbidatua, Gipuzkoako aldu nagusi izateko alderdi sozialistaren hautagaia. Donostian jaioa, 1975ean politikari eskaini dio orain arteko bere ibilbidea. 1978ean politika zientzietan lizentziatu, alderdi sozialistan sartu eta Donostiako udaleko zinegotzi jardun du geroztik. 2015eko ekainetik kultura, turismoa, gazteria eta kiroleko foru diputatua da EAJ-PSOE koalizio gobernuan. Denis Itxaso, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Eskerrik. EAJ-ekin akordioa eginda, gobernatu egin dezute aldundia azken lau urte hauetan, nola baloratuko zenuke? Eroso sentitu zeate jeltzaleekin? Ba, eroso sentitu gera eta nik uste dut balorazio positiboa egiteko aukera daukagula, ez? Egia da gauza asko oraindik ere hobetu daitezkela, baina nik esango nuke ekonomiaren ikuspegitik begiratuta gutxinaka ba hasi girala krisialditik ateratzen. Oraindik ere gauza asko falta dira, besteak beste, ba datu makroekonomikoak onak izan arren oraindik ere hiritargoaren poltsikoan batzutan hobekuntza hori ez talako nabaritzen, ez? Baina nik uste dut, bai zerbitzu sozialetan, bai ingurumenean, bai kulturan, bai turismoan, nik uste dut aurrera pausu interesgarriak eman direla, eta hori baino agian gauza garrantzitsuagoa dana, nik uste dut giroa baretu egin dela, gehiengo absolutoko eta, gobernu batek estabilitatea ematen dio gobernuari, eta nik uste dut Gipuzkoan ikusita zer nolako fragmentazioa dagoen eta pluraltasuna dagoen, akordioak egotea beti da positiboa. Eta akordio horiek gobernuetara eramatea eta egonkortasun bat ematea gobernuari, nik uste dut positibotzat jo daitekeela. Eta alderdi bezala, gobernuan aritzeak zer eman dio PSE-ri, zer erakutsi dio zue Gipuzkoarrei? Bueno, guk beti pentsatu izan dugu eta gure burua ikusten dugu ezker soziala bezala. Gu ezkerreko partidu bat gera, sozialdemokrazia deitzen hori ordezkatzen dugu Gipuzkoan. Egia da, pakturako gaitasun berezia erakutsi izan dugula beti, agian errazagoa da oposizioan gelditu edo pankartan gelditu edo aizezko borobil batean gelditzea, ez? Horretarako, ez dizuet gezurrik esango, nik uste azkenean akordioetara iristeko beti behar dela alako fleksibilitate bat eta zenbait konturi uko egin behar diezu. Baina lata guztiz ere guk gobernatu ditugun departamentuetan gure politika aurrera eramatea posible izan dugu, izan mugikortasunean, garraio bide publikoetan, izan Pasaiako eraberritze prozesuan, izan kulturan, turismoan, kirolean, emakumezkoen kirola batez ere garatzen, eta ingurumenean, aldaketa klimatikoari aurre egiteko hainbat politika garatu ditugulako. Eroso sentitu gera, baina gehiago nahi dugu, eta eruditzen zaigu koalizio horrek oraindik ere abiadura handiagoa edukiko lukela guk burutuko bagendu. Eta hori da nire asmoa. Nik uste koalizio horrek bizi iraupena luzatu dezakela, baina eruditzen zait ikusita azkeneko hauteskundetako emaitzak eta bar, Partidu Sozialistak momentu honetan baduela lidergo berri bat eskaintzeko aukera eta Gipuzkoa eraberean prese egon daitekeela, ez? Lidergo berri hori babesa emateko. Hori da zuen helburua maiatzaren hautagaierako? Bai, nik uste gure burua aurkezten dugun danok nahi dugula irabazi. Azkeneko Espainia mailan, Estatu mailan eta esango nuke baita Europa mailan ere erakutsi den zeozer izan da azkeneko bolada honetan dana dala posible. Guk daukagun gauza importante bada akordioetarako gaitasuna. Eta beste gauza bada azkeneko Gipuzkoako, hauteskunde orokorretan Gipuzkoako emaitzek erakutsi dutela ezkerra eruntz joatea nahi duela Gipuzkoako biztanlearen gehiengoak. Eta alde hortatik iruditzen zait Partidu Sozialista agian kokatzen dela leku ezin hobean adostasun horiekin gobernu berri bat lideratzeko, ez? Edozein kasutan nik uste dut espezialki onuragarriak direla eta terapeutikoak direla herrialde honentzat desberdinen arteko akordioak. Abertzaleak ez direnak, abertzaleak ez geranok, eta besteak beste lortzen dugulako gizartearen espektro zabal bati ordezkatzea. Eta hori beti da positiboa nire ustez. Bestalde, herritarren ongizaten jarri duzue azpimarra, hori izango zuen ardatz nagusi? Beti izan da, egia da hori oso kontzeptu zabala dela. Zer da herritarren ongizatea? Badira, lehenik eta behin enplegu duinak. Leheno hasieran esan dudan moduan, egia da krisialdietek ateratzen ari gerala, momentu honetan langabezia 1.8 edo kokatzen da, baina horren azpitik,
eta esportazioak ere aurrera egin dute, gure barne produktu gordinak ere aurrera egin du, eta bat dute, zenbaki erakusten dutenak ondogoa zela. Baina horren azpitik badaude desberdintasunak. Langabetu guztien 48%-a dira emakumeak. Aldiz, bakarrik 42%-a dira gizonezkoak. 10 langiletatik 3 dute bakarrik hitzarmen kolektibo bat. Eta Gipuzkoan dauden familien edo adingabeak dauzkaten familien 9,4%-ak ez dira iristen txirotasunaren umbral horretara, ez? Bueno, horrek erakusten digu hobekuntza bide bat, ez? Eta nik uste dut gure zerbitzu sozialak hobetu ditugu, diru gehiago eta presupuestoa gehiago bideratu dugu zerbitzu sozialetara, baina oraindik ere badaude desberdintasun batzuk eta horiei aurre egiteko, nik uste dut danon artean adostasun maila altu bat beharko gendukela, zen nik uste dut hori bai dela Gipuzkoako marka bat. Alegia lortzea, desberdintasunak murriztea emakumezkoen eta gizonezkoen artean, eta baita lurraldearen hainbat zonalde desberdinen arteko diferentziak zegon badaude. Zonalde desberdinetan, eskualde desberdinen artean badaude diferentziak, eta horri ere nik uste dut heldu beharko geniokela. Zer proposatzen du Alderdi Sozialistak Gipuzkoako aberastasun hori, hazkunde ekonomikoa, familien poltsikoetan igartzeko? Bueno, lehenik eta behin, nik esango nuke agerian dagoela gaur egun lan bat eukitzeak ez duela inundik ere bermatzen ongizatea. Hori agian 80ko hamarkadan posible zen, baina gaur egun lan bat eukitzeak ez du bermatzen. Txiroak diren langileak badauzkagu, eta horretaz jabetu egin behar gara. Ondo dago elektromobilidadeaz, industria 4.0, edo berdintzait, edo ziberseguridadeaz hitz egitea, etorkizunak aukera politak ederrak emango dizkigulako lanpostu berriak eta eratzeko, baina behar duguna da alde batetik baita ere paper politiko bat jokatu sindikatuen eta patronalaren artean hitzarmen gehiago adostu daitezen. Nik esan behar dudana da, turismoaren arloan, joan den urtean, aprobatu zela hitzarmen kolektibo berri bat, alojamenduaren esparruan lanean ari diren hainbat langileentzat. Eta pixkanaka aprobatzen ari dira, baina oso pixkanaka. Eta horrendik ere, lehen osan dudan bezala, 10-tik 3 ez daukate hitzarmen kolektiborik. Horrek, zuzenean esan nahi du, jendeak bere eskubide laboralak eta galtzen ari dela. Eta horrekin batera, bere ongizatea, bere bizitza kalitatea murriztu egin dela. Nik uste dut, aldundiak ere enplegu zuzendaritza nagusi bat eduki beharko lukela, ez baitauka horrelakorik. Eta egin beharko luke eskualdeetako garapen agentziekin elkarlanean, Bizkaian eta Araban egin den moduan lanzaderas de empleo delakoak antolatu, langabezian dauden eta espezialki vulnerableak izan daitezkeen kolektiboei, lan bat aurkitzeko modu berezian prestatzeko. Horrelako lanak egiten dira beste lurralde batzuetan, hemen ez da egiten. Eta gero nik uste dut gure fiskalitatea hobeto erabili beharko gendukela, batez ere ikusita zer nolako arazo gordina daukagun demografiarekin, natalidaderik ez dago, halako suizidio demografiko erraldoi baten aurrean gaude, eta horri buelta nahi eman behar baldin badiogu, familiei laguntza handiagoa IRPF-ren bitartez eman beharko genioke, aurrak eukitzeak onura fiskalak eukiditzen. Soldatetara etorrita, lan baldintzako betzeko, soldatako betzea, nori dagokio hori bermatzea? Ibatu dituzu, sindikatuak, patronalak? Bueno, berez, enpresei dagokie, hori argi dago. Baita instituzioei, lanpostu publikoei dagokionean, ez? Eta horretan, nik uste, pixkanaka adostu direla, hainbat hazkunde, soldatetan, eta bar. Enpresei dagokio, horrek ez du esan nahi, erakunde publikoetatik ezer ezin daitekenik egin. Nik uste gauzak egin eta esan daitezke. Momentu enten, Fatima Bainez aurreko PP-ko ministra zanak ere arek esan zuen, eta eskuinekoa zan, soldatak gaurkotu egin behar direla. Nik uste ez nahizela ezer revoluzionario esaten ari esango bagendu soldatak ez direla bizitza naina hilo. Eta horrek esan nahi du, aldundiak egunero enpresekin erlazio mordoa dauzka. Erlazio mordo horiek, subentzioak ematen direnean, fiskalitatean moldatzen duenean, eta bar, hortan horrelako gure eguneroko
ba, elkarrizketetan kontu hau agenda politikoan sartu beharko genduke. Eta baita ere bideratu edo bultzatu sindikatuen eta patronalaren arteko erlazioak hobetu daitezen. Segia da, nik lehen aipatu dut Gipuzkoak ni uste baretasun eta elkarbizitza momentu interesgarria bizitzen ari dela, baino mundu laboralean, lanaren esparruan, konfliktibitatea oraindik ere altua da. Eta nik uste dut, gaur egun enpresek lortzen ari diren mozkinak eta benefizioak eta importanteak direla, horretarako egon badaude moduak eta influentzia kapazitate bat ere egon daiteke aldundiaren aldetik, soldata horiek pixkanaka, zenbait sektoretan egiten ari diren bezala, zenbait sektoretan egiten ari dira, industrian batik bat, baino gainontzeko sektoretan, zerbitzuetan eta bar, soldatak gaurkotu daitezen. Esateak hor da, adineko egoitzetako langileen gatazka, ez dakite aldundiak, edo PSek, non ikusten duen irtenbidea? Bueno, horregia da, akordio batera iritsi izala bere garaian, egia da baita ere guk gaur egun aldunditik 100 milioi berri izan ditugu, ba, krisialdiaren pixkote nola ateratzen ari geran, diru bilketa hilo eginda, gutxi gora lau urtetan 100 milioi euro berri euki ditugu gastatzeko. Hoietatik 63 bideratu ditugu zerbitzu sozialetara. Eta besteak beste, Gipuzkoan dauden eta udalerrien esku egon diren egoitzak eskuratzeko eta gure esku egon daitezen. Hortaz, egundoko esfortzua egiten ari gera. Gaur egun, gure presupostaren 150 baino gehiago bideratzen dugu zerbitzu sozialetara. Egia da hor, konflikto badagoela, enpresen eta langileen artean. Eta egia da baita ere, aldundiak agian eskua hartu dezakela edo behintzat lideratu edo inplikatu egin daitekela negoziazio horietan. Baina nik ere argi daukat, sindikatu konkretu batek horretan gehiago ari dela estrategia politiko batean langileei defendatu nahian baino. Eta Gipuzkoan bereziki estrategia jakin horiek, sindikatu konkretu baten estrategia jakin horiek, nik uste dut askotan ez dutela benetan langileen interesak defendatzen ari, baizik eta beste estrategia batzuetan daudela. Gehiago konfliktibitatean eta bar, batez ere hauteskundeak etortzen diren uneetan. Ez? Hortaz, nik uste dut, batetik ondo kokatu negoziaketa hori enpresen eta sindikatuen artean eman behar dela, eta bi, aldundiak errekurso gehiago jarri beharko luketela. Baina jartzen ari gera, errekursoa jartzen ari gera. Bai, egoitzak gure esku hartzeko, gure gain hartzeko, eta baita menpekotasun, adibidez, menpekotasunaren legeak agintzen dituen zerbitzuak inun baino baldintza hobeetan eskaini ahal izateko besteak beste. Zerga politikai dagokionez, egoki ikusten duzue gaur egun dagona, ala aldaketarik behar du? Momentu honetan zerga politika azkeneko akordioa egintzena duela pare bat urte, nik uste dut emaitza ona ematen ari dela. Honetan, bizitzaren eta politikaren hainbat esparrutan bezala, hemen importantea da oreka aurkitzea. Eta zerga bilketa, edo diru bilketa aipatzen danean, eta zerga politika aipatzen danean, kontutan eduki behar da, hemen lehenik eta behin lortu behar dugula aberastasuna lortzea. Gero aberastasun hori ikusi beharko dugu, eta eskuinaren eta ezkerraren artean eztabaidatu nola banatzen den. Momentu honetan, diru bilketa asko hasi da Gipuzkoan. Asko hasi da, batik bat ekonomiak aurrera egin duelako, enpresek gero eta gehiago fakturatzen ari direlako, eta langileak haunditu edo zabaldu direlako, gero eta langile, soldata, hobeagoak edo gehiago daudelako. Horri esker, diru bilketa handiagoa da. Baina, importantea da, gure politika fiskalare diseinatzea aberastasuna ekoizteko edo aberastasuna egiteko, sortzeko, baliabide baten moduan. Alegia, fiskalitatea ez da bakarrik dirua biltzeko modu bat, fiskalitatea baita ere ekonomia kudeatzeko modu bat. Horregatarako daukagu erabakitzeko eskubidea. Gure batzar nagusietan, hemen bertan, hemen gauden lekuan, onartzen dira gure reforma fiskalak. Eta horiek ere laguntzen dute, adibidez, ekonomiaren innovazio eta ikerketa maila haunditzeko egundoko erramenta direlako. Kenkariak aprobatzen baldin baditugu horretan, enpresei mezu zuzen bat ematen ari gera, nun eta zenbat eta gehiago ikertu, zenbat eta gehiago berritu, gero eta kenkari fiskala handiagoak egiko dituztelako. Nik uste dut, alde hortatik, Nafarroarekin alderatuta oso fiskalitate antzekoa daukagu, oso antzekoa, eta egia da, momentu honetan, presio fiskala Euskadin
harmonizatuta dagoela, hori ere importantea da, alegia lurraldeen arteko diferentziak ez daitezela egon, eta presio fiskal ertaina Espainiako gainontzeko lurraldeetan dagoena baino altuagoa da. Zergatik? Gure ongizate estatua edo gure ongizate zerbitzuak baita ere hornitu eta finantzatu nahi ditugulako. Eta momentu enten nik uste oreka hori ondo mantentzen dela. Genero berdintasunera heltzeko zer proposatzen duzue? Bueno, genero berdintasunean badaudean bat kontua, ez? Batetik nik uste dut importantea dela lanaren munduan nola kudeatzen dugun berdintasun, oportunidade berdintasun hori bermatzea. Legealdi honetan nik uste dut egon direla hainbat ekimen batzuk esperimentalak eta beste batzuk ja esperimentalak zaratago joaten direnak eta oso emaitza onak ematen ari direnak enpresetan kontziliazioa bultzatzeko. Era berean nik uste dut importantea dela baita ere fiskalidadean keinuak egitea enpresei genero berdintasuna landu dezaten. Nik uste dut importantea dela oraindik ere hortan oso atzean gelditu geralako emakumeek eukiditzaten gizonezkoak dauzkaten aukera berdinak zuzendaritzako lanpostuetara iristeko. Eta gero nik uste dut egunerokotasunean gu kirolean egin dugu argi eta garbi, asteburuntan ikusi ahal izan dugu zer gertatu den, zer nolako festa erraldoia ospatu duen Gipuzkoa osoak errealaren garaipenarekin, baino eske hori tonika batean bihurtu da, emakumezkoen kirola momentu enten esparru horretan potentzia bat gera. Eta horrek esan nahi du zeozer ondo egin dugula gizarte bezala. Gizarte bezala urtetan emakumezkoen kirolan erein egin dugulako, ez? Eta zergatik ez aipatu baita ere, festetan eta kulturan berdintasunara jorratu behar dugu. Eta nik uste dut hortan Hondarribian eta Irunen urtero ikusten duguna ez dela bidezkoa. Eta hortan ere nik uste dut, bueno, inori leksiorik eman gabe, inori iraindu gabe, zenik ez dut uste alarde tradizionaletan ateratzen diren gizon guztiak matxista batzuk direnik, nik horietako askok ezagutzen baititut, baino bai uste dut, errespetua gutxienekoa dela, eta emakumezkoak ateratzen direnean, ikustet hortan danok Gipuzkoa osoak eta bereziki bailara hortako herrietako eta hirietako biztanleek mezu bat bidali behar dutela normalizazioaren alde. Ez da din hemen egon, ez dakit ba, debekurik emakumezkoek nahi duten bezala bere festetan parte hartzeko. Nik uste dut horretan ere, oraindik falta zaigula apostu politiko handiagoa egitea. Turismoa zure gaietakoa da. Gora egin duen sektorea da eta egin duzue politikak turismoa barrukaldera ere zabaltzeko, ez dakit ze gelditzen den egiteko? Gauza asko. Turismoak momentu enten Gipuzkoako barne produktu gordinaren 7,7% da. Ez da gure sektore ekonomikorik handiena, baina bai osagarria industriari eta industria, oraindik ere industriak lidergoan jarraitzean nahiko genduke, industriarekin lotuta asko zere lanpostu egonkorragoak eta hobeak eskaintzen dituelako, baina beti, batetik, turismoa ez da batek erabakitzen duen gauza bat, osea, bidaiaren fenomenoa erabat demokratizatu eginda, mundu mailako fenomenoa da, gero eta gehiago low costaren fenomenoaren eskutik datorren fenomenoa da, eta, en fin, ezinbestean, herrialde erakargarria gera. Donostiak badu mundu mailako marka bat, posizionamendu bat, baina eszedente turistikoak ekoizten ditu. Eta eszedente turistiko horiek, gehiegizko magnetismo horrek behartzen gaitu oreka bilatzera. Eta horretan, efektibamente, izan da gure helburua, obsesioa ere esango nuke, Donostitik atera daitezela turista guzti horiek lurraldeko erakargarriak diren hainbat errekurso ezagutu ditzaten. Batez ere barnekaldean, izan Inaziotar bidea, izan hortaz Antigua, Arantzazu eta Loiolako basilikak, izan baita ere gastronomiarekin lotuta eta jakinda gastronomia balore kate bat ere badala barnekaldeko bai Tolosako eta bai Ordiziako esto merkatuak, Flitxa bera, Albaola, Pasaian, nik uste dut, pixkanaka, Valentzia gare egetarian, holako rekursoak baliatzen degutela aukera paregabea Donostitikan ere atera daitezen fluxu guzti horiek. Azken batean, turismoak eskaintzen duen aberastasun maila hori, alik eta modu orekatuenean banatu dadin lurralde osoan. Eta Donostitik, barnealdera bidali dituzuen fluxu horiekin feedbackik izan duzu, eh?
orokorrean oso onak gainera, oso onak. Zergatik, gastronomia askotan laburtu egiten da pintxo baten, edo Michelingo hiru izarretako restaurateetan. Baina berriro diot, egia baldin bada gastronomia da gure punta-puntako erakusgairik edo erakuslerik handiena, gastronomia ez da bakarrik hori, ez da pintxo bat alde zarrean. Gastronomiaren gure historia, gure tradizioa, gure kultura ondo ezagutu nahi baldin bada, eta horretan ari gera turistei pixkat konbentzitzen, barne kalderuntz joan behar dute. Eta Idia Zabalgo Gazta ezagutu behar dute. Eta ezagutu behar dituzte mastiak nun eta txakolina egiten den. Eta ezagutu behar dituzte sagardotegiak. Sagardotegi azken batean ez da bakarrik txuleta jatea joatea, baizik eta kultura jakin bat ere ezagutzea. Horrek egundoko erakargarritasuna dauka. Uhum. Eta pixkanaka ari gera, legealdi honetan San Sebastian Region ofizina berria bulebarrean propio ireki genuen, erakustoki baten moduan, Gipuzkoako erakustoki handi baten moduan, eta jendea konbentzitzea ez ezik ere, sarrerak saltzen ditugu, estropadeta joteko, piloto partidueta joteko, Valentzia gara joteko, delikatuz ezagutu dezaten ordizian, Tolosako topikera joan daitezen, hori funtzionatzen ari da. Baina, eta horretarako egin dugun oso gauza egokia izan da, mai turismo bat, osea turismoaren maila osatzea, nun eta eskualde osoak, eskualde guztiak eta sektore publiko eta pribatua batzen geran, hilero ezpada hiru hilabetean behin, eta estrategiak adosten ditugun. Bide azpiegituretara etorrita eta bidesariei dagokienean tarifa laua da zuen proposamena? Bueno, gaur egun bidesarietan tarifa laua badago, uste dut 25 eurotan hasi zala eta 30 eurotan dagoela gutxo gara bera gaur egun, autoak beharraina erabiltzeko hilean Gipuzkoako kapazitate altuko errepideetan. Gure programan zijoan gauza bat eta lortu dana legealdi honetan izan da tarifa laua hori zabaltzea Euskadiko hiru lurraldeetara, alegia Eibartar batek egunero Bilbora joan behar baldin badu edo Gasteizera joan behar baldin badu, lurralde gainontzek beste lurralde bateko errepidak erabiltzeagatik ez dezala hainbeste diru ordaindu, baizik eta ia momentu honetan beste 45 euroko gehigarriarekin hau da 75 euro guztira komunitate autonomoko hiru lurraldetatik ibili daiteke. Eta nik uste dut momentu enten daukagola garraio bide publikoan apostu handiagoa egiteko beharra. Legealdi honetan mugitxartelan Renfe sartzea ere posible izan da, horrek esan nahi du Irundik eta Donostitik pasa eta Gipuzkoako barrenera sartzen den trenbide sare hori mugik eskaintzen dituen tarifa integratuetan sartzen dela, eta horrek onurak ekarriko ditu eta ekarri ditu. Eta gazten mugi gaztea deitzen dugun hori tarifak jetxi, 25%-ko deskontuak egiten ditugu, eta tarifa laua eginda gazteentzat 51. Bidaiatik aurrera, hilero egiten den 51. Bidaiatik aurrera, tarifak ez duelako aurrera egiten, eta hor topatu egiten da edo, ez? Eta gaiz aldatu baino lehen, Deniz, bide azpiegituretara eta bidesarietara itzulita, deskargako mendateko autobide berria izan da irekitzen azkena, hor momentuz dakiguna da, bidesaria egongo dela, baina hainbat galdera daude aidean. Alderdi sozialistari justua irudituko litzaioke erabiltzaile guztiek ordaindu behar izatea autobide hori erabiltzearen? Nik uste dut, ingurumenaren ikuspegitik begiratuta, erderaz esaten da, alge kontamina paga. Nik uste dut gaur egun Europako direktibek ere eskatzen, exigitzen dute errepideak sostengarriak, jasangarriak izan daitezen. Eta errepideak jasangarriak izateko eta mantenua finantzatu alizateko bidesaria jarri egin behar dira. Momentu enten guk legealdi honetan kamioiei jarri dizkiegu N bateko tramo guzti horretan, zailtasunak euki ditugu egia da, baina nik uste dut bidesariak, gainera momentu enten bidesariak ordaintzen dituzte batez ere Donostitik eta kostaldearen parean Eibarreruntz dihoazten egunero dihoazten biztanleek eta auto erabiltzaileek, ez? Nik uste dut bidezkoa dela ez daitezela egon aldeak bailera batzuen eta besteen artean. Beste gauza bada gure tarifa lauakin tarifa horiek edo bidesari horiek merketu egin direla eta gaur egun jasangarriagoak direla baita ere egunero autoa
eta bidesariak dauzkaten errepidak erabiltzen dituzten guzti horientzat, ez? Alderdi Sozialista arro azaldu da hondakinen kudeaketan egindako lanarekin, nahiz eta kontrako hautsak badauden oraindik. Bai. Baina nik ez dut uste inoren gainatu degunik. Nik duela laurten ere burua aurkeztu nuenean diputatu nagusi bezala, diputatu nagusirako hautagai bezala, esan nuen zein izango zen gure konponbidea. Kontu hau antzinatik dator, urteak hamarkadak pasa ditugu eztabaidan, partizipazioan, 11.000 plan eginez, baina kontua da guk ja gure zabortegi guztiak erabat beteta geneuzkala, ez geneukala lekurek errefuxari tartea egiteko, kanpora eraman behar izan ditugu urtetan gure hondakinak eta momentu honetan eraiki ditugu behar bezalako azpiegiturak nun eta birziklapen tasa gonuz dijoan, gertatzen dena da birziklapen tasa dela, azkenean familiek egiten dute bere etxean egiten duten aleginaren erantzun bat, emaitza bat. Gero horri erakundeek azpiegiturekin erantzun egin behar diote eta kudeaketa zintzo eta egoki bat egin behar dute. Hori da egin duguna. Momentu honetan birziklapen tasa kokatzen da 152an. Eraikitzar edo bukatzear duen azpiegitura guztiei bukatzen direnean lortuko dugu segituan 60ra iristea. Gure helburua da 2030ean 150-eko birziklapen tasa edukitzea. Hori da momentu honetan dagoeneko bagaude Europako mediatik gora, baina hori lortuko bagendu 2030garren urtean kokatuko ginake mundu mailako lurralderik ausartenetariko batean. Hori esan da, errefusarekin probetxo energetikoa ateratzea erabaki zuen herri honek duela lau urte egindako hauteskundeetan. Iaia plebizito bat izan zen. Nik argi eta garbi esan nuen errefusarekin valorizazio energetikoa edo errauskailua eraiki behar genuela hori tratatzeko, hori egin dugu eta hemendik aurrera 40.000 biztanleen etxe bizitzak hornituko ditugu energia berriztagarriaren bitartez valorizazio planta horrek eskainiko duen energiarekin. Tira denez, saioaren azken minutuetan sartu gara eta pixka bate hauteskundeetara gau horri begira, emaitzei begira ipini behar gara. Irun, Eibar, Lasarte, Oria, Pasaia edota Zumarragan botere instituzionalari eustea izango litzateke zuen helburu nagusia? Eta gehiago. Nik uste dut momentu enten guk behintzat lantzen ari geran egitasmoa da Errenteriako alkatetza berreskuratu, Andoaingo alkatetza berreskuratu eta Donostiako alkatetzan lehia bizian ibiliko dira PNV eta PSEek, lehenengo eta bigarren indarra. Hortaz, nik uste dut, azkeneko hauteskundeetako emaitzak ikusita, momentu enten Partidu Sozialistak askoz ere osasun handiagoa dauka, nik jake azkeneko galderetan gauden eta kanpainan gauden eskakizun berezi bat egingo nioke, hautez aurrerago Podemosi botua eman dioten biztanlei, egia da gu konturatzen gera momentu bat iritsi zala Partidu Sozialistarekin alako decepzio puntu bat hartu zutela hainbat herritarrek, baina nik uste dut lau urte hauetan erakutsi dugula beraien konfidentza berreskuratzeko gai izan gerala, egin ditugun politikengatik, ezkerreko politikak izan dira, eta gainera momentu honetan nik uste dut ekipoa daukagula, ez nago nik bakarrik, hor egon da Marisol Garmendia, hor egon da Jose Ignacio Asensio, hor egon dira hainbat zuzendari, alkateak ditugu, ekipoa dago, kapazitatea dago, eta nik ezkertiar sentitzen den orori, eskatuko nioke botua irutzen zaidelako, pres gaudela, eta Gipuzkoaren urri batean ere erakutsi duela, pres dagoela baita Partidu Sozialistari gidaritza emateko. Asando. Eta hauteskundetako emaitzek albidetuko balute, berriz gobernua akortioa izteko prest? Markel Olanok esan du, nahiko gainera txundituta galditu gara, Markel Olanok esan du, kampaina hasi baino lehen, bera prest dagoela Partidu Sozialistarekin berriro ere gobernatzeko. Hortaz, ez dirudi alternatiba gehiago dagoenik. Edo ni izango naiz diputatu nagusia, edo bera izango da. Zer nahiko garbi dago egiten dugun balantzearen arabera, gauzak ontzat eman digutugula, eta Gipuzkoak merezi duela ziklo hori beste lagurtez luzatzea. Baina nik uste duena da guk burutuko bagendu foru gobernu hori eta hainbat alkatetza oraindik ere erritmo handiagoa emango geniokela eta seguraski PNV-ri derrigortuko geniokela baita ere ez eskuinera ez joan eta batez ere ezkerreko politika gehiago egitera. EAJ litzateke Alderdi Sozialistaren lehen aukera? Ez duzu guztiz baztertzen, gainontzekoekin akordioetara heltzea? Lehenik eta behin, derrigorrezkoa dela, respektuz hitz egitera, ze jendeak
esan nahi, hauteslegoari errespetu edukitzea eta jendearen emaitza eta botua lehenik eta behin ezagutzea, ez? Hortik aurrera nik uste dut bai Madrilen, bai autonomikrigoan, bai udaletxetan eta bai foraldundetan adostasun maila hori sakondu dugula eta emaitza honak eman dituela. Horrek ez du esan nahi, zabaldu ezin daitekenik eta ezkerreko indarra nolabait ere ezkerrari indar gehiago emateko ezin daitekenik aktore gehiago hor sartu. Ikusiko ditugu emaitzak, baina horren arabera erabakiak hartuko ditugu. Honaino iritsi gara, eskertzen dizugu, gure etorri izan, ondo izan. Mila esker. Zuei ere eskerrik asko, ondo izan, eta gogoratu bihar hemen izango galerela beste konbidatu batekin. Juan Carlos Izagirre, EH Bilduren hautagaiarekin. Ondo izan.